Laura mintegi daukatenen elkarrizketatzeko, eta lehenik eta behin Ana Malagonek utzi didan galdera botako dizut. Beak galdetu ditea, bueno, mundu konpleju honetan, ez, hartuta nola gauden eta bar, Euskal Pen Kluba bezalako erakunde batek, eta Pen Klubak oro har ze paper betetzen duen edo zer egin beharko lukeen ez gaur egungo testuinguruan. Bueno, egia esateko oso galdera interesgarria da, ze hori da Pen Klubaren ardatza, hori da bere izaeraren muina eta mamia. Horrela sortu zen, hau da ikusita munduan zen nolako gabezia zegoen adierazpen askatasunaz, 1921 bi gerren artean, eta orduan bere zeregin handiena izaten da hain zuzen ere babestea, hitzarekin lan egiten duten pertsona guztiak. Ez bakarrik idazleak, baita ere kazetariak, gure kasuan bertsolariak ere sartzen ditugu, musikagileak, eta orduan eragina izaten du, ze oso handia den erakundea da, badaude 30.000 idazle munduan zehar sakabanatuta, 1.500 talde baino gehiago, eta orduan nola edo hala gobernuek badiote errespetua idazle horiek guztiek efektu biderkatzaile handia daukatelako, iritzi sortzaileak dira, eta oso adi egoten dira estatu zenolako erasoak egoten diren adierazpen askatasunaren kontra, salatu egiten dute eta erasotuak diren egileak babesten dituzte. Eta alde horretatik zuri idazle bezala zer eman dizu maila pertsonalean, ze badaramazu Euskal Pen Klubaren buru izaten 2004. Lautik. Bueno, niri eman didana izan da, hau da, nik idazle izaterena ulertzen dudan moduan ez da bakarrik ariketa individuala, ez da bakarrik norberaren sormena liburu baten bidez ateratzea. Niretzat badago komunikazio behar bat, ez? Garai batean esango genuke konpromisua, demode dago kontzeptu hori, baina gizarte baten seme-alabak gara eta gizarte horretan ez gaude isolaturik. Orduan niri eman didan izan da pixkat sormenarekin batera, paraleloki nire gizarterekiko eta beste gizartekiko harreman zuzen bat guretzat hitza hain garrantzitsua da eta hainbeste baloratzen dugu horren defentsa egiteko behar izana sentitzen dudala bai etxean eta bai kanpoan. Orduan guk egiten duguna da hemen egoten diren adierazpen askatasunaren aurkako erasoak salatu munduan eta gero munduan diren horiek ekarri gurera. Esan dezu hori konpromisoa de mode ezote dagoen, zaizu iruditzen itzultzen ari dela ez konpromisoaren kontua ez literaturaren alorrera, ez geroz eta gehiago. Honik inpresio hori daukat, horregatik alitzea dizut. Bai, egia da garai batean oso muturreko joerak zeudela, ez? Eta eztabaida bizantinoak geneuzkan etika, estetika eta zer zen garrantzitsuagoa. Nik uste dut guztiok ikasi dugula elkarrengandik. Hau da, nik ere etortzen dut garai bateko etikaren aldeko postura numantino hori moderatu dudala, eta beste alde batetik ere ikusten dut estetika hutsaren aldeko postura numantinoa zeukaten horiek ere moderatu dutela beraien jarrera. Hau da, gero eta kontzienteagoak gara guztiok nolabaiteko etika behar duzula, baina agian ja ez dugu esango horren beste ideia politiko batekiko, baizik eta zure lanarekiko, zure gizartean dagoen egoerarekiko, esate baterako euskal idazle batek ezin du saihestu, ezin du ebitatu euskararen beraren egoera, gure hizkuntza da, gure langaia, literaturarako, eta beste alde batetik estetika hutsean aritzen ziren horiek ere, nola edo hala konturatu dira,
ez direla irlak, ez direla pertsona isolatuak eta ingurune batean daudela. Orduan, oraindik ere beti egongo dira idazleak estetikaren aldeko joera nabarmena daukatenak, hain zuzen ere literatur lanaren azpimarra egingo dutenak, ahaztu gabe, puntu etiko badagoela hor, eta etika hutsa defendatzen genuen horiek gero eta gehiago ere apreziatzen dugu gauzak esan behar direla bai, baina nola esan eta forma ze garrantzitsua den. Orduan, bai, hurbilketa bat badago, baina oraindik ere egongo dira idazle, ez dakit nola esan, proiekzio sozialagoa dutenak eta gero idazle literatuagoak agian. Bueno, hori, esan dugu ez, Pen Klubeko buru, baina, Laura Mintegi gauza asko da, ez, irakaslea, iritzi emailea, militantea, politikoa izan da ere bai, edo bada, baina maila batean, eta idazlea, noski, ez, baina zer zara gehiago, zer sentitzen duzu zure identitatearen ardatz, orain, momentu honetan, diot, 2019an esaterako, elkarrizketa hau egiten ari garelarik. Gorputzak eskatzen dit erantzute idazlea, baina batzutan lotsatu egiten naiz nire buruarekin egiten dizuten lehenengo galdera da, eta noiz atera zenuen azkenengo liburua, eta urte batzuk pasatu dira. Baina ni beti sentitu dut. Beste, 2018an atera zenuen elkarrizketa liburu hori. Bai. 2016an, ez, hori Birgit van der Berkerekin. Bai, baina fikzioa esan nahi dut, ez, nire novela bat. Etorriko dena, ez dakit noiz, baina etorriko dena. Orduan, batzutan lotsatu egiten naiz horrekin, ez, nola esango dut idazle, baina egia esan, nik nire burua idazle ikusten dut gauza guztien gainetik. Baina oso bete-betean ere ikusten du nire burua irakasle. Niretzat irakasle izatea ez da anekdota, ez da ogibidea bakarrik, oso konprometituta nago horrekin. Eta gero politikarena, nik esango nuke politika publikoa eta instituzionala nire bizitzan anekdota bat dela. Baina bai naiz pertsona politikoa, oso beti izan naiz, eta uste dut guztio garela. Batzuek gehiago aitortuko dute, beste batzuek gutxiago, baina niretzat eske politika dena da. Aukeratzen dugunean ikastetxetara eraman gure seme-alabak politikari gara egiten, edo garraio mota aukeratzen dugunean, edo non egin erosketak. Horrek blaitu egiten du guztia politikak, eta are gehiago orain feministek erakutsi digute maitasuna ere politikoa dela, pertsonala politikoa dela, hau da, gero eta gutxiago dauzkagu konpartimentu estankoak, eta gero eta, ez dakit nola esan, ni bai sentitzen naiz, oso pertsona politikoa, baina gero eta gehiago gorrotatzen dut politika instituzionala. Gero eta decepzionatuago nago, gero eta eskorrago, ikusita alderdikeria ze handia den eta nola estaltzen duen politikarako ez dakit esperientzia pertsonalak edo politikarako grina, azken finean dena alderditik pasatu behar dalako, ez? Eta horrek hil egiten du partaidetza politikoa gizabanakoena. Iaia zapaldu didazu horrengo galdera, zain zuzen ere, hori, esan nahi nizun, politika ikuspegi askotatik ezagutu dezula, oinezko militantziatik nahi baldin badezu, eta goi-karguen talaiatik ere bai, ez eta ekarri nahi nuen ona hori aipu bat, zure 2006ko Ecce Homo novelako narratzaileak botatzen duenetako gauza bat, eta da gizatasuna eskasa da politika gintzan, oso no geruza, baino meagoa ludiaren bi poloetan, ez? Eta galdera zen, baina kasik erantzun didazu, ez? Goi politikaren esparrua ezagutu ondoren, ea berdin pentsatzen jarraitzen duzun, edo... Areago, bai, eta egia esan hori idatzi nuenean, enuen sumatu ere egiten... Horregatik, aurrekoa. Bai, aurrekoa da. Egia esan ez da oso ohikoa be, norbaiteko gonbidatzen zitula bazkaltzen eta
eta ja entzaladan galdetzen dizula ia lehendakari esan nahi duzun, ez? Eta postre, bueno, nik ja bigarren platera nuen ikutu, eta gainera esaten dizute, bihar gozarirako ja emateko erantzuna, ez? Nik, bai, barrutik ikusita, are eta gehiago decepzionatu nau, ez? Ikusi dudalako ez dela posible egitea politika instituzionala aparatorik gabe. Hau da, hor libre ezin da joan, independiente ezin duzu izan. Alderdi guztiek, eta ez dut bat ere salbatzen honetan, behar dituzte pertsona independenteak sinesgarritasun bat lortzeko, baina gero molestuak dira. Eta guztiek esango dute, izan zaitez haren modukoa, hori da gustatzen ziguna, hori da zure balioa, baina gero ez dute zer jakin nahi zure pentsamentuaz eta zure proposamenaz, eta ze guzti daukate ja beste aparato bat dago hori erabakiko duena zure ordez eta beste guztien ordez. Orduan, parlamentura sartu nintzen lehenengo inpresio izan zen mediokritatea. Eta heldu zen momentu bat, ez zitzaizkidala mediokreak iruditu eta pentsatu nuen, sokorro, edo niaren ez mediokrea bihurtzen, edo bestela gau asko aldatu da bi urtean, eta ez dut uste horren beste aldatuko denik. Orduan niaren naiz ohitzen ez pentsatze horretara, eta kritiko ez izate horretara. Eta horrek ikaratu ninduen. Ikaratu ninduen, hain zuzen ere guk daukagun apurrenetarikoa idazleok, batetik komunikazioa eta bestetik pentsamentuaren independentzia, autonomia hori. Eta leku batean egon da, gauza bi horiek kentzen badizkizute, hau da, ezin baduzu esan zuk adierazi duzun moduan, eta erabili behar baduzu lengoaia artifiziala, jendearen gana heltzen ez dena. Berdina ematen duena belarrian batek esan edo besteak esan. Eta gero, gainera, ezin baduzuzuk zure ekarpena egin, gauzak aldatu nahi dituzulako, orduan zertan ari zara horrez. Konturatzen zara hori beste dozeinek egin dezakela. Eta zertan galdu denbora, galdu arazi bestei eta galdu norberak. Orduan oso argi ikusi nuen momentu batean, oso argi. Erresponsabilitate handia zen, jende askok ipini zuen konfiantzan igan, eta espektatiba bat zegoen, baina konturatu nintzen askoz ere maltzurragoa izango zala eta askoz ere gezurtiagoa planta bat egitea, fikzio bat sortzea hor zerbait egin nezakeela eta nik banekien ezin nuela zer egin. Eta horrek guztiak, esperientzia horrek guztiak, guazen literaturaren alorrera zehazkiago, izango du oi hartzuna zure etorkizuneko literaturan edo beste bide batetik joango zera fikzioa? Fikzioan, naz, eta gainera ez da kasualitatea be denbora pasatzen ari dela. Nik berizten dute oso ondo nire, badaukat oraindik ere, komunikabidetan, prentzan, telebistan, irratian egoten azarri, eta badakit hori dela nire faseta bat, baina argi dut horko materialik ez du dela erabiliko fikziorako. Eta nik banekien politika ofiziala utzi eta gutxira atera izan bandu novela, morgo handia gongo zan pentsatuta, horren honek kontatuko digu barruko guztia. Eta ez dut inolako asmorik. Egia esan nik nahi baina denbora gehiago pasatzen ari da hori utzi nuenetik urrengo novela atera arte. Alde batetik zarata handia aurki dudalako inguruan, zarata sozial handia eta behar nuen hori isiltzen joan. Eta beste alde batetik ere nire ahots literario hori eskutatuta du nuelako, ez? Nik behar nuen novela bakoitzak daukat doinu bat, musika bat, eta nik musika hori entzun arte ezin dut idatzi novela. Gutxienekoa da gaia, gutxienekoa dira pertsonaiak, hori gero datoz. Nik lehenago entzuten dut musika hori eta horrek eramaten nau novelan zehar. Eta zuk ondo dakizu novela batek igual hartzen duela 2 urte, eta ataskatu egiten zara, ez dakizunean nondik tira, ez? Beti eduki behar duzu
zerbait tiratu egingo duena, izan daiteke anekdota bat, izan daiteke pertsona bat, esaldi bat, askotan hori baino ez da, baina horrek tiratzen du nobelatik, eta hori zarata gehiagi eukidu musika ezin duen entzun. Laura Mintegi Lakarra 1955ean jaio zen, Lizarran, baina txikitatik Bizkaian bizi da. Historian lizentziaduna da eta psikologian doktoratua. 1981 urteaz geroztik Euskal Herriko Unibertsitateko Hizkuntzaren eta Literaturaren didaktika saileko irakaslea da. Eta saileko zuzendari ere izan da hainbat urtez. Horrez gain, 2004az geroztik Euskal Pen Klubaren presidentea da eta euskaltzain urgazle ere bada. 2012ko urriaren 21ean egindako Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetara lehendakari gai aurkeztu zen EH Bildu koalizioaren aldetik. Legebiltzarkide aukeratu zuten eta EH Bildu taldeko bozeramaile moduan jardun zuen 2014ko uztailean arrazoi pertsonalengatik legebiltzarkide kargua uztea erabaki zuen arte. Ohiko kolaboratzaile da komunikabideetan, idatzizkoetan zein ikus-entzunezkoetan. Baina batez ere bere literatura lanengatik dakargu ona. 1986tik 2006ra, hau da 20 urtean, 5 novela argitaratu zituen. Aurretik 1983an narrazio liburu bat atera zuen. Saiakera ere idatzi du, eta argitaratu duen azken liburua Birgit van der Beke idazlearekin izandako gutuntruke bat da, korrespondentziak 2016koa. Bestalde, aurten bertan argitaratutako liburu batean ere agertzen da, Eder Rodriguez Martinen idazleen gorputzak saiakeran. Han Mintegi idazlea ezagutzeko pasarte esanguratsua kontatu du Rodriguezek. Dioenez, Mintegi oso gazterik hasi zen poesia idazten, 10-12 urterekin, baina mugarria 15 urterekin gertatutako zerbaitetan kokatzen du. Lagun bati sekretu bat esan, honek gela osoari kontatu eta 10 minutura jende guztia jakin. Papera, pertsonak baino fidagarriagoa eta leialagoa zelakoan sortu zitzaion beraz, idazketarekiko konplizitatea. Geroztik, babes eta ihesbide bezala erabiltzen du. Hori bildu du Rodriguezek, duela 3 urte berriz hauxe esan zuen Mintegik berak. Zertarako idatzi, zergatik idatzi. Betiereko galdera, erantzun saiekoa. Erantzuna, bizitzeko, jakin-mina azetzeko, ezinegona uxatzeko, mundua ulertzeko, galderak sortu eta erantzunen bat eskuratu ahal izateko. Gizonezko batzuei entzun diet esaten, maitatuak izateko idazten dutela. Ez dut uste, emakume idazle bakar baten kasua denik. Hori dio Mintegik. Jarraian aitorpena, idatzi dituen liburu guztiek irakatsi diote zerbait. Ilusioaren ordaina ipuin bildumak irakatsi zion mundu berriak sor zitzakeela, eta berea ez den bizitza, bizi zezakeela, irudimenaren indar hutsarekin. Bai, baina ez nobelak irakatsi zion intzestoa ez dela halabeharrez tragikoa, ez da dramatikoa ere. Ingurunean nolakoa den, uste baino modu naturalagoan bizi daitekela iruditzen zaio. Legez kanpo nobelarekin ikasi zuen ez zela gai torturatzailearen larruan sartzeko. Ikasi zuen bestalde, genero novela egitea, polizi novela kasu honetan, erakargarria suerta daitekeela, baina gutxi eman ezkero, gutxi jasotzen dela trukean. Nerea eta biok novela mintzatu zen gustuko duen gaiaz, ausentziaren presentziaz. Ausente egonik, zein presente daude falta direnak, dio Mintegik. Sisifo maiteminez novela da azalezina azaltzeko ahalegin ausarta. Maitemintzea zoratzen modukoa dela iritzi dio. Ekze homo novelak ere gaizaiari ekiten dio. Zer den maskulinitatea, zer den politika, nolakoa den jarduera politikoa jokamule maskulinoarekin edo femeninoarekin arituzkero. Politikak iraultzeko asmoa baldin badu, emetasunaren indar iraultzailea ezinbestekotzat duela uste du. Mundua ulertzeko eta ikasteko idaztetu beraz, baina baita behar duelako ere.
Hala aitortu du idazleen gorputzak saiakeran. Idazteko beharra dut. Esan nahi dut, niretzat idaztea ez dela denbora pasa. Bizitzeko arnasa da. Eta idatzi ezean, hilda bainengoen sentitzen naiz. Bizi luzea opa diogu guk mintegiri, jarrai dezagun bide batez, bere lumaz gozatzen. Lehen eman didazun erantzun batera itzulita batentzio da deitu didalako. Orain, feminismoak erakutsi digu maitasuna politikoa dela ere, ez? Baina nik irudipena daukat zuria horretaz idatzin duzula, fikzioan hain zuzen ere, ez? Zeomon edo Sisimo Maite minen zen, jadanik, inkluso agian lehenago ere, bai? Ez dakit, agian ez zehaztasun teorik horrekin, baina horretaz mintxo izan zarela. Bai, nik, idatzi izan dut batez ere Maite minaren aspektu politikoaz, eta hitz egin dut ere emakumea izatea eta ezkerra identifikatuta daudela, hau da, ezin duzula ezkerrak errezan ez bazara feminizatzen, nola edo ala. Esan nahi dute ezkerraren balioak direla horizontaltasuna, ahularen babesa, eta hori guztiak lotuago daude feminitatearekin eta feminismoarekin, maskulinitatearekin baino. Baina oso ibilbide bakartia izan da. Eta oso, beti nire baitan, ez? Niretzat deskubrimiento izaten ari da eta disfrutatzen ari naiz, ikusita nola emakume gazteek zezen naturaltasuna daukaten hitzetan eta ekintzetan ekintzeko guk bakarka egin izan dugun ibilbide batzutan frustratua. Arabarekin ikasten dut egunero. Eta ikusten ditut hori belaunaldi gazteak horren 30 urte, nik baino 30 urte gutxiago daukaten horiek, eta zen natural planteatzen dituzten gauzak modu kolektiboan gainera, ez? Eta alde horretatik oso eskertuta nago, beraien gandik ikasten dudalako egunero. Ez egit, nik alde batetik batzutan pena ematen didate, eta azalduko dut, ez? Hau da, nire belaunaldikoek hain barneratuta aurki dugu zein zen gure papera gizartean, orduan guretzat dena zen borroka etengabe bat, baina jakinda nondik gentozen, eta jakinda pausu bakoitza zela aurrerapen bat, ez? Baina nik ikusten ditut 30, 35, 40 urteko emakume hauek, eta claro, hauei milonga bat kontatu diete, esan diete zuek gizonezkoek beste egin aldozue, zuek ikasi beraiek beste lan egin, leku bera duzue gizartean, eta gero, berandago, deskubritu dute, ez zala horrela. Eta orduan, susto handia hartu dute, ez? Niri, impacto handia egin zidan, nola ditzen da, idazlea, kazetaria, horren ezitetorreko izena, Aiama, Arantza Iturberen novela horrek impactatu ninduen, liburu horrek. Orduan hor ikusi nuen argi, engainatu dituzte. Azken finean gu ez dituzten engainatu, nire izan zidaten, ikasi zertarako. Nahi bat osunean unibertsitatera denbora egiteko eskondu arte. Horrela utzi zidaten oso argi. Are eskontzea. Hori da, helburua zen eskontzea, helburua zen etxeko Andrea izatea, ama fervoroso bat. Orduan, inork ez ninduen engainatu. Baina ezke, urrengo belaunaldiari engainatuta heldu da. Eta gero, amakasunera heldu direnean, konturatu dira, nik ere sentitu nuen gauza bera, hau da, orkatilan sentitzen nuen soka bat, eta esaten zidaten bezala begira, onaino heldu zara, orain da zure lekura zatoz, eta tiraka ari ziren lurrera jaisteko. Amaitu da, zure idazle garaia, eskongabea edo umegabea izan zaren bitartean egitea zenekan, eta orain hori amaitu zaizu. Eta, baina guk bagenekien dena izango zela kontra egitea, kontra etengabe, ez? Arantza Urrute Bizkaiarekin hitz egiten dudan bakoitzean, biok antzeko esperientziak esperimentatu ditugu. Baina hori, Arantza Iturberi edo beste batzuei izan zuten, zue berdin, ikasi, lan egin,
Eta gero ama izan dira eta konturatu dira, kontzo, oin txokoratu nahi naute. Eta etxean entzerratu nahi naute, baina zer dau, eta hartu dute decepzio ikaragarria. Alde horretatik, zure ibilbidean, idaztean, zein izan da zuretzat, berdintzait ama izan aurretik edo ondoren, ez dut horrekin lotu nahi ala beharrez, zailtasun handiena suposatu dizuna, ozek kostatu zaizu gehien idazle karreran. Imaginatzen dut nik nozionistea egin ezakela, ez? Egia esan sorte izan nuen, ze idazten hasi nintzen garaian, nahiko harin eman ziguten idazle etiketa. Eta label hori eskuratu genuen nire belaunaldikook nahiko harin. Eta orduan, behin, zu zara oso ambiziosoa, errekonozimiento sozial hori lortzen duzun arte. Eta besteek hartzen zaituztenean idazletzat, relajatu egiten zara pizkat, ez? Nik hori ikusi nuen esate baterako arkaitzkana batekin ezagutu nuen 19 urte zeuzkanean, eta ziren zeukan antzietate handia. Eta gero behin rekonozituta idazle naiz, oin relajatuko naiz, ez? Jon Alonsok beti esaten du, berandu heldu naiz. Nire belaunaldikoa da, garai berean idazten genuen, baina bera hasi zen argitaratzen 10 urte berandago. Eta kostatu zaio 4 novela gehiago onartu izatea idazleen parnaso horretan. Eta orduan horretan entzitate handia sortzen dut. Eta ez du egin besteok baino gauza txarra horik edo ez, baina ez zen egon momentuan. Eta egon behar zen leku batean eta momentu batean karnet hori hartzeko. Eta behin hartuta lasaitzen hasi nintzen, baina zailtasun handiena da, sormenak berak sortzen duen inseguritatea. Fondoan zuk badakizu gauza hon bat ona den ala ez. Soberan dakizu. Eta editoreari eman horretik badakizu zer esango dizun. Baina entzun behar duzu. Entzun arte, beti egongo zara zalantzati, ondo egin dut, ona da, ez da ona. Eta karo, gure helburua ez da liburuak egitea, gure helburua da literatura ona egitea. Alde horretatik, zure ibilbidean, iruditzen zaizu idatzi dituzun liburuek bere helburua bete dutela, zerekin geratu zera, esan dezu ez, beti dagoela, zalantza hori, zerekin geratu zera, adosago, ez eta bain, distantzien daukazu karrera luze bat, eta alde horretatik zen mugarri ikuste dituzu zure karreran. Bai, egia esan lehenengo liburua, uste 93an, atera nuela, bera badira urte batzuk, ez? Badira 32 urte edo hor nonbait. Pozik nago bakarrik liburu batekin enagolako, nuke sinatuko orain. Baina beste guztiak berri sinatuko nituzke, egin ezkero diferente ingo nituzke, noski, baina errekonozitu egiten dut nire burua liburu horietan, eta gainera iruditzen zait zintzoak direla. Horregatik ere hartzen duten besteko tartea batetik bestera. Ze niri oso seguro egon arte ez dut ateratzen, eta ez dut presiorik. Ez da ogibidea, txutan bai, editoria Durango gaina 4 hilabete lehenago deika ibiltzen da, Durangorako, baina ez diet kasurik egiten. Baina bakar batekin esango nuke, hori erretiratuko nuke merkatutik ahal banu. Eta zergatik atera nuen? Atera nuen, ataskatuta nengoelako, ez aurrera esatzera eta konturatzen nintzen, hori erditik kendu arte, nola aurrera egingo. Eta orduan balekoa zen, ez da heltzen nik nire buruari ipintzen diodan langa horretara ez da heltzen. Eta horregatik, baina ez da fraude bat irakurleentzat ere. Eta hori ere errespetatzen dut asko, ez? Hau da, irakurlei errespetu handia diet. Baina beste guztiekin, egia esan, ez eta baloren 20 urte, 25 urte idatzita egon, irakurtzen dut berriro, astuta daukat zeharo, ez dut gogoratzen ezer,
Baina ez dut kotxo, ira, ze liburu interesgarria. Berri irakurtzen dituzu batzuk. Ez, hori egin behar izan dut, edizio berri bat egin denean, eta galerarak bidaltzen dizkidate, eta kasu batean edo bitan oso behartuta egon naiz, eta egin dut, baina horrek krisia sorrarazi dit, ze gustatu egin behar hori. Ze, zuk ondo dakizu, novela bat ingurune batean sortzen duzu zure bizitzaren momentu batean, eta orduan niretzat oso gogorra da berbizitzea, garai hartan bizi izan nuen Laura hura berriz izatea. Eta nien naiz hura, ni beste bat naiz. Eta esfortzu ikaragarria da berriz ere Laura hark sentitzen duen moduan, ni ez naiz hori. Orduan, edutzen zait, inkapasa izango nintzateke nire liburu bat itzultzeko. Laura Mintegi Lakarrari buruz hitz egiteran atorkizue plazer handiz, hori bada niretzat estimo handitan dudalako, eta asko miresten dudalako, miresten ditugun personak behar esaten ditugu bizitzaren bidean zehar eta literaturaren bidean zehar ere bai, eta miresgarriak asko ditu gauzak Laura Mintegik. Hasteko, 80. hamarkadatik dago plaza publikoan eta literaturaren plaza honetan ere bai, oso bilbide luzea egin du, eta oso gauza ezoiko asko egin ditu, oso baliagarri direna niretzat eta pentsatzen dut emakume askorentzat ere bai, idazle zein irakurle. Beste gauza batzuen artean argitaratu izan du Euskal Herriko hainbat argitaletxetan, Susan, Txalapartan, Ereinen bere lehen liburua, Elkarren ere bai, horrek adierazten du ezoiko sektarismoaren kontrako joera bat, nola baitan esateko, eta kooperatibigintzaren aldeko joera bat oso beharrezkoan ikuste gure literaturan. Hori bakarrik ez, Euskal Herriko komunikabide hainbatetan parte hartu du, publiko zein pribatu herri komunikabidetatik eta herri mugimenduetatik beti hurbil egon den persona bada, gizatasun oso zabal bat daukan persona bat, oso persona epela berarekin egoteko, gogoan daukat aspaldi ezagutu nuen eta ez da nire buruari garrantzia emategatik, baina ezagutu nuen Laura Mintegi mahainguru batean neuk moderatu behar nuen, berazten karrezketatu edo parte hartzaileetako bat, eta mahaingurun hasiera oso bortitza izan zen eta oso gogorra niretzat bizkat esatsegina, azken orduan berez etorri behar izan persona bat, bueno, ez du garrantzi berezirik. Eta akordatzen naiz, halako ondorak eta sentsazio batean nengoela hasieran, eta Laurak hitza hartu zuen momentuan nola arraskatatu zuen nik esandakoa eta han sortu zuen epeltasun hori, ez dut inoiz ahaztuko, ez? Besarkadan moduko giro desberdin bat sortu zuen eta ondorak eta aretatik aterali izan nintzen. Beraz, humanidade hori da niretzat Lauraren literaturan aurkituko duena jendeak beti, aurkituko du etika politikoa eta etika militantea izan duen persona batek etika dauka, eta beraz etika literarioa ere badauka, eta etika literario hori aurkituko dute Lauraren literaturan, eta esan dut hasieran oso gauza bereziak eta ezoikoak egin dituela, eta niretzat azkena da behar bada niretzat garrantzitsuena. Literatur sistemetan beti egoten dira jerarkiak eta beti egoten dira ideologiak, eta askotan ideologia eta jerarkia matxista horiek desaktibatzea oso zaila esaten da, ez bakarrik matxista, baina matxistak ere bai. Eta Euskal Herrian badugu literatura unibertsalen orokorrean, eta Euskal Herrian nik esango nuke bereziki jerarkia bat erosi dugu, berez oso gizonkeriaz beteta dagoena, hobeto esan da patriarkatuz beteta. Eta literatura batzuk konsideratzen ditugu hobeak beste batzu, baino gaiagatik soilik, edo hurbilketagatik soilik. Errealismoa, sobrenaturalismoa baino hobea konsideratzen dugu, edo magia edo fantasia baino hobea, eta konsideratzen ditugu gai batzuk, beste batzuk baino importanteagoak, politikari eta dagozkionak, eta etxekoak, familiarenak, sentimenduenak, bikote harremanenak, humanidade zabal hori hartzen duten gai guzti horiek alboratu egiten ditugu edo bigarren mailako jotzen ditugu. Lauraren literaturak ez du hori erosi, ez du saldu ezina izan da bere ahots propio alde horretatik, eta literaturan egon den bitartean egin izan du guzti hori. Ekce Homo irakurtzen duenak, Sisifo Maiteminez irakurtzen duenak, Nerea eta Biok irakurtzen duenak, hori ere aurkituko du. Eta hori da, hain zuzen erreskatatu nahi nukeena, Sisifo Maiteminez izeneko liburu eder honetatik, Txalapartarekin egin zuen, eta bigarren kapituloren hasierak hauxe esaten du. Maitasuna eskale bat baino gozetiagoa da, asegaitz, berekoi,
muturretan jarduten duena. Zoriona eta zorigaitza dakartza, jakinduria eta inorantzia oinarritzen da. Eskuzabaltasuna eta zekenkeria ezagutzen ditu. Oreka zer den ez daki. Minaren eta postaren arteko nahasketa bitxia da, eta nahasketa hori emankorra eta sortzailea izan daiteke batzuetan, eta suntzitzailea ere bai beste askotan. Une batean ez nuen jakingo zehazten noiz, zeharo suntziturik sentitu nintzen, batez ere branka eman behar izan genionean, zirt ala zart egin beharreko egoerari. Bai, bueno, aipatu duzu zure lehenengo 93ko liburua, hori buingintza, laburki praktikatu duzu, baina hori egin dezun arren novela egintza, eleberri egintza da argi eta garbi zure generoa, ez? Eta galdetu nahi nizuke zergatik, zer ematen dizun novelak beste generoek eskaintzen ez dizutena, eta zeintzuk dira zure referenteak, zeintzuk izan dira, zagian joan dira aldatzen ere ibilbide luze honetan, novela gile bezala. Bueno, nik aitortu behar dut, niretzat ipuingintza izan zela saiakera ariketa bat. Ez dut uste novelagintza hori izan behar denik beti, eta gainera uste dut bazaudetela ipuingile bikainak, eta ez duzue zertan egin novela, eta hobetu igual egiten ez baduzue, ze batzuek ikusi dute beraien burua behartuta novela egiten, eta frakaso bat izan da, eta oso ipuingile honak dira, eta novelagile eskazak. Eta izenik ez dut esango, izen handia gaude hor nonbait. Ados gaude, bai. Orduan, niretzate aldiz, ezen izan, nien nintzen ipuingilea, nien nintzen, zuk esaten duzu. Hasieratik zinen novela. Bai, hasieratik. Gertatzen dena, formatu txiki egiten nuen, trebatzeko. Zergatik, bueno, pertsonaiak garatzeko espazio eta volumena behar nuelako, ez? Lehen irakurri nion Kim Monsori esaldi bat asko gustatzen zaidana, eta esaten du novela dela 80 lerro eta 3 metro kubiko aire. Eta Borgesek bakarrik egin zituen 80 lerro horiek. Eta punto, ez zuen gehiagorik behar, eta ez zuen behar konstruktorik, arkitekturarik, ez? Nik aldiz, bai, gustatzen zaite metro kubiko horiek erabiltzea garatzeko pertsonaiak. Azken finean nire gehien inportazio dena da giza kondizio hori eta muturreko egoera baten aurrean nola jokatzen duten, zirta azart egin beharreko egoera batean, eta horrek eskatzen dit espazioa. Baina noski, zein da arriskua. Arrisko handiena da, konstrukzio horretan mekanotubo guztia agerian uzten baduzu. Andamiajea. Eta novela txar batean hori berehala atzematen duzu. Berehala ikusten duzu mekanotubo guztia. Eta atzera botatzen zaitu, ez? Orduan, birtutia da, konstruitzea 3 metro kubiko horiek, azken finean garrantzitsuari emateko ingurunea, oza, 80 lerro horiei, eta hori baino ez da novela bat, on bat, baina nabaritu gabe mekanotubo guztia. Eta, bueno, bai, nire banaz espazio behar dut ez lareun horri, ez dut inoiz egin novela luzerik, baina berreun bat bai, novelarekin batera ninoa garatzen. Nik ez dakit oso ondo be nola amaituko den eta zer gertatuko den. Ni sartzen ez pertsonaia horietan eta hori zemua, ez? Madame Bovary zemua oso pedante gelditzen da, baina Flaubertek esaten zuen, eske ni naiz horiek, orduan ni noa bizitza hori. Eta referente dagokionean? Bai, hain zuzen Flaubert. Bai, Madame Bovary irakurri nuenean esan nuen, hauzi izan nahi duenik. Eta gero nire referente gehienak, Darrell, Laurence Darrell, Cuarteto Alejandría eta Maravilla horiek, hori irakurrita gero zen nuen, ez da eginda dago, ez da gehiagorik ez da egin behar, berak egin du. Baina, Angel Errok ere esaten zuen, ez? Bai, dana esan da dago, baina ez nik esan da. Beraz, esan behar dugu, nik ere esan beharko dut hori, ez? Referenteak askoz ere gehiago dira filosofoak.
eta poetak. Poesia, irakurtzen duzu. Bai, asko. Asko, batzutan askorik ulertu gabe Malarme, oraindik ez dut agapatu puntua, baina irakurtzen dut ikasten dudan, ez? Eta gero Nietzsche, ez dakit, Schopenhauer, existenzialismo guztia, nire elikadura filosofia da, eta psikoanalizia. Hori galdetu behar nizun, psikoanalizia eta batez ere ez nolabait adarrak handarra, nolabait izango litzateke hor zure iturrietako bat, eta zuk ze abantaila ikusten, eta hainaiz pentsatzen novela egintzen, ze abantaila ikusten diozun horri novelak idazteko orduan, eta ze mugak jartzen dizkizu, jartzen baldin dizkizu ezbaitak. Niretzat novela da ikasteko modu bat, eta jakiteko modu bat, jakiminak eramaten nau. Nik inoiz ez dut aukeratzen gai bat, gaiak harrapatzen nau, eta horretaz idatzi arte, ez nago lasai. Janda nago, jakiminak janda, horretaz jakin behar dut. Eta ez dago modu berik gauza bati buruz jakiteko horren gainean novela bat idazte baino, laupa 5 urte egongo zara horren gainean jota fuego, orduan Lakanengan bilatzen dudana da erantzunak. Eta filosofian hori bilatzen dut, poesian hori bilatzen dut, poesiak asko ematen dit asko. Zelen esaten bagen nuen, ikundintza, 80 lerro direla, ze poesia da arambiketik ateratzen den azken tanta. Eta orduan, hain kondensatuta dago dana hor, iruditzen zait, poeta hon bat izatea dela, novela gile hon bat izatea, baina askoz ere zailagoa. Eta askoz ere meritu handiagoa dauka. Nik egiten duen poesia, baina erregarko ditut baino lehen, Iran Arretek ez dituen topatzen eta total tontorestenteak dira, inmaduroak, oso zaila da poesia egitea, oso komplikatua. Novela da, zuzen ere, errezena. Ipuingintza konzentratu behar dozu lerroietan, ez? Novelan, artifizio gehiago egin daiteke, efektuak egiten dituzu, batzutan irakurleari begira konzesioak egiten dituzu, lujo gara, orain sortuko dut pertsonaia bat, harako intrigarekin, eta nik egin izan dut hori, irakurlea eramateko nire nuen lekura. Ze ni banekien dana oso interiorista, oso konzeptuala bada, aspartuko zeizkit. Horren sartuko dut pertsonaia bat horrela pizka saltza daukana, eta hortik tiraka eramango dut nik nire lekura, ez? Orduan hori da errezena. Eta poesia niretza da sublimea. Nik benetan miresten ditut poetak. Eta euskal literaturaren bilakaera nola ikusten duzu, panorama momentu honetan, zer? Nik uste dut koinziditzen dugula guztiok diagnostikoan, eta ez dugu koinziditzen soluzioan. Eta diagnostikoa da, inoiz baino beto dagoela, lehenengoz euskal literaturaren historian 16. mendetik 4 belaunaldi batera egon direla argitaratzen, lehenengoz ikasi ahal izan dugu horrekondandik zerotik hasi gabe, lehenengoz ikusi ahal izan dugu evoluzio bat, ez bakarrik belaunaldi batetik bestera, baizik eta egile batengan evoluzio bat, egile asko ditugu 30 urtetik gora daramatzetela argitaratzen, beraz, ez da etenik egon aurreko mendeetan egon den bezalaze, orduan ikuspuntu literario batetik momenturik edarrenean dago. Komplejo gutxiago dago, literatura ez da instrumentala, ez da demostratzeko euskaraz idatzi daitekela, ez da demostratzeko euskara bizi dagoela, izatez helburu literarioak daude, ez extraliterarioak, eta gainera badago industria bat ere bai. Gari batean egon ez dena, badaukagu industria potente bat, editoreak, banatzaileak, distribuzioa, badago literaturgintzaren ekonomia bat, jende asko bizi da,
beraz, uste dut, orokorrean nahiko bat gatozela guztiok diagnostikoan, baina gero dator problema, baina gero eta gutxiago irakurtzen da. Eta irakurle zaletasuna, edo irakurle, hori da, falta den laugarren hanka, ez? Ondo dago egileen hanka sendoa da, industriaren hanka sendoa da, banaketarena, medioak daude, baina irakurlea. Eta hor guztiok bilatzen ditugu formulak. Nola egiten dugu orain, edazten dugu marabila hori irakur dezaten. Nik uste dut asko irakurtzen dela, baina diferente irakurtzen da. Nik uste dut gazteek irakurtzen dutela izugarri. Eta gainera, nahi dutena, irentzi egiten dute. Harrigarria da nola gazteek irakurri dezaketen Harry Potter onelako totsuak 7 tomo. Eta goitik behar irakurtzen dituzte. Orduan, problema ez da hori, problema da agian nahi dugula irakur dezatela gu nahi dugu moduan. Eta igual beraiek daukat irakurtzeko beste modu bat. Eta batzutan heltzen dira literaturara igual musikaren bidez, egile baten bidez, batzutan horrela heldu izan dira, ez? Kanta baten bidez. Edo guk erraztu behar ditugu zuriak. Osea, guk erakargarri egin behar dugu egiten duguna. Eta gurera ekarri nahi badugu, igual gure parnaso horretatik jaitzi behar dugu pizkat, eta bai, ez dut esaten orain konsumo literatura egin behar dugunik, nien nago horretarako prest, nien neu, ondo ikusten dut, ez egitea, nien nago prest, baina bai, ikusarazi egiten duguna interesante dela. Eta nola? Ez dugu asmatu, argi dago ez dugu asmatu oraindik, baina gazteak daude irakurtzen etengabe. Gazteekin nago egunero, bai unibertsitatean eta bai nire seme-alaben lagunekin, eta etengabe ari dire irakurtzen. Beste euskarri batzuetan, liburu bat igual nekezago hartuko dute, baina igual pantailan irakurtzen dizute horriko dokumento bat, flash batean, eta enteratzen dira danetaz. Orduan, nola eraman gurera? Guk asmatu beharko dugu. Dira milioiaren galdera. Hori da, bai. Eta, alde dakizuke, etorriko den edo etortzen ari den novela horri buruz, zertan ari zeran, zer, ez dakitzean aurreratzearen kontra zauden horietako bat, edo... Bai, dago kontrakoa naz, baina, bai esango dizut, nik momentu honetan frustrazioan dukat nire buruarekin, badagoelako gai bat aspaldidanik harrapatuta naukana, eta nik kontziente naiz, novela guztiek egin dute hori nirekin, baina honek bereziki ikututa utziko nagoela. Ikututa utziko nau. Novela guztiekin gertatu zait, naizela pertsona bera azterakoan eta baitutakoan. Ni aldatu naiz asko. Baina honek bihurtzen nau, ze jakin handia dut zoramenaren gainean, eskizofreniaren gainean, eta guztiok dugu puntu eskizofreniko bat, idazle guztiok, bi errealitatetan bizi gara, mundu real batean eta mundu fiktizioan, idazle batzuek moztu egiten dute eta gelditzen dira beste alde horretan, gratifikantea badalako, errealitatea oso mingotza dalako. Orduan, gai horrek harrapatuta nauka, baina ez dakit nola heldu, novela guztiekin gertatu zaite, gaiak harrapatu nago lehenago, eta nekien nola heldu horri, asmatu dudanean formula, orduan joan da besterik gabe. Eta ez dakit nola heldu, batetik eta gero bestetik, bildur naiz, sartzen banez asko, aterako nintzen ondo. Ez dakit nola aterako nintzen horretatik, nik jakin edut zoramenean zer gertatzen zeigun, eta nire novela guztietan bete-betean sartzen naiz. Novela frustratu bakarra da torturari buruzkoa, nuen lortu sartzea torturatzaile baten larruan. Nuen lortu, eta horregatik izan zen frustratua. Eta alegin egin nuen, Amnistia Internazionaleko dokumentu guztiak, Mauthausen, Auschwitz eta leku guztietatik pasatutakoa naiz, saiatu nintzen ulertzen torturatzaile baten mekanismoa, nuen lortu.
Eta orduan orain lortzen badut sartzea horretan ia nola aterako naizen. Hori egingo dut, eta gero badute gero beste gai bat ere bereziki ukitzen hauena, eta da gabezia. Bizitzen zehar galtzen ari gara hainbat gauza. Pertsonak, egoerak, erlazioak. Hori, klaro, ni konturatzen naiz, idazle guztiek eboluzio hori dute. Adin batera heltzen direnean, gai batzuk presenteago daude, ez? Hau nuen pentsatuko 20 urtekin. Eta orain, batzutan gabezia horiek pisatu egiten dute asko. Eta horrek ere harrakatzen hau, eta horren gainean ere badakit idatziko dana lehenago da berandago. Bale, ja bukatu behar dugu, eta falta zaidan egitea da Uxu Alberdiri egiteko galdera, eta nire galdera izango ditzateke, ipungintzan nahiko argi iruditzen zaizkidala badauzkala referente batzuk Uxu Alberdik, Caizcano, edo Alice Munro, edo Julio Cortázar, edo Samantha Schweblin, eta orduan kontua izango ditzateke gero berak nobelak egin ditu, zeintzuk izango ditzateken bere referenteak nobelari dagokionean, eta nun sentitzen den erasoan beraz, ipuinak idazten, eta nobelak idazten. Galdetuko diot, eskerrik asko Iban, eta ikusten duzuenez, hurrengo atalean elkarrizketa egingo diot Uxue Alberdiri.